Arratsaldeon, ongi etorri Kazetaguneko saio berri batetara. Jurgi Bilbao nauzue, Kazetaguneko dinamizatzaileetariko bat, eta gaurkoan etxez etxeko zerbitzuak, zerbitzuen inguruan arituko gara, hainbat erraminta, etxez etxeko zerbitzuak prestatzen dituztenak. Lehenik eta behin, hasi baino adinago, eskertuko nizueke betiko moduan eskumako atalean, komentarioen atalean, hain zuzen ere, ongi ikusi eta ondo entzuten zaidala konfirmatzen badin norbaitek, eskertuko nizueke. Eta behin hau esan da, ongi etorri saio berri batetara, gogoratu saio mota hauek gustatzen bazaizue, behekaldean duzuen gustari botoiari emon aldiozuela, edo inkluso gure Kazetaguneatik kanalean suskribatu zaitezke, doainik dan heinean, hurrengoko mota honetarako saioaz ohartarazteko, ezta? Behin hau esan da, gaur arituko garen, ordu erdi honetan, etxez etxeko zerbitzuen inguruen arituko gara. Azken finean, gure boltsilloetan edonok, denok dugu dispositibo bat, non gai hauek jorratzea posible den, ezta? Beraz, gaurko helburua etxez etxeko zerbitzu aplikazio batzuk aztertzea izango lirateke, perspektiba edo posibilitate hau aztertu eta deskubritu ahal izateko, eta honekin zuen begiak edo ikuspegia ireki eta mota honetako zerbitzu edo aplikazioak erabiltzera bultzatu zaitezten, ezta? Horrez gain gaur egun gogoratu, gainera mugikorrek duten GPS sistema hau dela eta gure eskariak geolokalizaturik edukiko ditugu momentu oro, eta honek segurtasun edo konfiantza faktore bat gehituko dio zerbitzuari, dagoeneko eskari hori non dagoen momentu oro jakin ahal izango dugulako, ezta? Beste abantaila batzuen artean, klaro. Beraz, zerbitzuak, ze zerbitzu posible da erabiltzea? Batez bere, edonok edo gehiengok erabiltzen ditugu denda, online dauden dendak, non jenteak produktuak erosten dituen, eta gure etxeretara heltzen zaizkigun. Eta ez bada etxera, konfiantzazko puntu batera edo horrelakoak. Baina ez da bakarrik produktuak erostea posible, baizik eta beste zerbitzu edo beste gai batzuk ere jorratu ditzakegu modu berdinean, ezta? Adibidez, janaria. Gaur egun posible da gure mugikorrarekin janari mota bat eskatu eta ordaintzea. Ondoren, denbora labur batean, barruan, gure etxera ekar daiten, ezta? Gero konponketak eta berrikuntzak ere kontratatzea posible da, ikusiko dugu aplikazioaren bat horretarako, eta ordu erditxo honetan ez dizku askoz gehiago eta horrelako denborarik emango, baina lehen esan duten moduan ikuspegia ireki eta jakin daizuen moda honetako zerbitzuak existitzen direla, eta beraz zuen kabuz gero gainontzeko beste existitzen diren gainerakoak esploratu ahal izateko aukera ematea izango litzateke, ezta? Saio honen helburua. Beraz, hitz egingo dugun saio honetan hitz egingo dugun aplikazioak 4 izango dira. Lehenengo 3 Just-Eat, Uber Eats eta Glovo janariarekin edo gastronomiarekin zerikusia duten aplikazioak izango dira edo erramintak. Eta azkenengoa edo 4. taskia, lehen aipatu dudan, lan edo zerbitzu edo konponketaren batekin zerbitzuarekin zerikusia duen aplikazio bat izango da. Funtzionamendua aurrekoen berdina izango da, baina kontu honetan edo puntu honetan janaria izan beharrean lanen bat edo profesionalen baten zerbitzua kontratatzeak izango litzateke helburua, baina azken finean
denak antzeko parezido funtzionatzen dute, ezta? Beraz, behar bada Just Eat, Uber Eats eta Glovo ezagunenak izango ditugu, nahiko aplikazio famatu bat gaur egun, eta Taskearena behar bada izango da gaurko ez ezaguna, baina bueno, ez horregatik interes gutxiagokoa, ezta? Beraz, sakontxarren, Just Eatekin hasiko gara. Just Eat azkenean ezagunenetarikoa edo garrantzitsuenetarikoa da gastronomiaren sektorean, ez bakarra, gero aipatuko ditugu beste pare bat, eta inkluso gehiago daude, baina, ordu erdian ezinezkoa da denez hitz egitea eta azken finean danak antzera funtzionatzen duten heinean, honek aukeratu ditugu saiorako, ezta? Beraz, Just Eat, beran eslogana, comida a domicilio, beraz, argi dago zer egiten dauen, bai? Etxez etxeko edo jasotzeko janaren aplikazio bat da, honek esan nahi dau, bai zuk aplikazioak deskargatuta, eskaria egin eta etxera hurbiltzen dizutela, edo eskaria egin eta ordaindu, baina punturen batera joango edo hurbilduko zarela zu jasotzera, ezta? Bi aukera hauek posible dira aplikazio honen barruan. Honen barruan esan dugun moduan, janari kate gogokoenak bertan daude sartuta, azken finean Just Eat nahiko ezaguna da, eta jatetxeak bertan erregistratzen dira ondoren erabiltzaileek jatetxe horiek aurkitu ahal ditzaten, bai? Hiri askotan dago kokatuta, eta hainbeste dira bertan sartuta dauden jatetxeak non janari ugari aurkitu dezakegun, bai? Ogitartekoak, janari txinatarrak, kebapak, hamburguesak, pizzak, eta galdetuko duzu nola. Da posible, hainbeste varietate eduki ahal izatea jatetzen kate batek. Azken finean gakoa hori da, hain zuzen ere, ez dela jatetxe bat, Just Eat, baizik eta intermediari bat izango lirateken, non jatetxe guztiak aurki ditzakezun bertan, ezta? Eta hori da honen gakoa, horregatik hori dela eta aurki ditzakegu hainbeste varietate edo hainbeste janari mota desberdin, bai? Just Eaten jarraituz, eskaerak egiteko aplikazio hau nahiko intuitibo edo erresa da, bertan eskumak aldean ikusi alditzakezue pare bat diapositiba edo pare bat pantailazo, non ikusi dezakezuen eskatzen dituen datuak, ezta? Lehenengo eta garrantzitsuena adierazi behar dugu nora gure dugun gure eskaria joatea, ezta? Gure etxera, gure lanera, jasotzen joango gara, edo inkluso ikus dezakegun moduan, ez da gure ohiko lekuetan soilik erabili ahal dugun aplikazio bat, baizik eta oporretan beste alde batean baldin eta banago, bardin erabili aldudan zerbait da geolokalizazioaren kontuagatik gure gandik hurbil dauden jatetxeak erakutsiko baitizkigu, ezta? Beraz, behin adierazi dugula nora nahi dugun gure eskaria hurbiltzea, aukeratu beharko dugu jatetxe konkretu bat eta bertan duten menuen artean janari mota, ezta? Beraz, pintsatzen joango gara, lehenengo jatetxean eta ondoren janari motan, eta azkenik ordainketa egin beharko dugu. Hau egiteko normalean aukera desberdinak agertzen dira, denak dira seguruak, bai? Lehenengo aukera eskudirutan izango litzateke, eta hau ez da besterik ordainduko duzula zure eskaria heltzen den bezain laster, bai? Zure eskaria ekartzen dizun pertsonari ordainduko diozu eskudirutan. Beste sistemak zerbait komodoagoak dira. Hain zuzen ere eskaria egiten ari zaren bitartean PayPal edo txartela erabiltzen badituzu, orduan bertan ordaindua izango baita, bai? Beraz, aplikazioak modu seguruan egiten ditu ordainketak, azken finean
mota honetako negozioak guk erosten eta erabiltzen egunero jarraitza izango lirateke haien helburua, eta horretarako konfiantza eman behar digu, bai? Adibidez, ordainketa kontuan seguruak izaten. Hau esan da, ikus dezakezue pantailazoan, eskumatara nola 0 eta 250 euro bitartean izango liratekela enbioaren gastuak, erosi edo eskatu duzun produktuaren kantitatearen arabera, zenbat eta gehiago erosi enbioak noski bajatu edo jaitsi egiten dira, ezta. Ondoren ofertak erakutzen dizkigute ere bai, behekaldean alditugu produktuak esploratu, eta eskumakaldean ikusten duzuen moduan izango lirateke formulario hori non gure helbidea jarri beharko gendun. Opciones de entrega, kanpoaldean itxaron dezakegu, atera hurbildu dezaket, mesulariak zerbait jakin behar badu, inkluso nota bat sartu aldiot, kontu txakurrekin adibidez. Eta ikusi dezakezun moduen irudietan, modu nahiko intuitiboan, arin baten minutu batzuen kontuan, eskari bat egin litzake, bai? Eta honek egingo duena da bi kontu, alde batetik lekura joan ez behar izatea, eta hori dela eta denbora urrestea, bai? Baina Just Eat ez da bakarra, bai? Gastronomiaren sektore honetan ez da aplikazio mota hau duen, monopolia duen bakarra, eta hori dela eta Uber Eats inguruan ere hitz egingo dugu, bai? Uber beste kontu batzuetan ere sonatu aldigu, azken finean hauek Uber automozioaren edo automobilen eta transportearen sektorean ere sartuta dagoen enpresa bat baita, non gogoratuko duzuen azken aldian taxiekin nahiko enfrentaturik dauden. Eta, enpresa honek Uber Eats atara du, non comida a domicilio esloganean irakurri dezakezun moduan, hau bere bai, Just Eaten moduan janaria etxera hurbiltzean datza, ezta? Beraz, hau ere bai, etxez etxeko edo jasotzeko janarien aplikazio bat izango litzateke. Bestean bezala erregistratu egin behar zara hau erabili ahal izeteko, eta kasu honetan ikusi dezakegun moduan, bai telefono bat, bai Gmail edo korreo elektroniko bat, edo bai Facebookeko kontu bat eskatuko dizu. 3 datu horietako bat erabili ahal izango dugu, erregistratu ahal izateko, Uber Eatsen. Behin erregistratuta gaudela, ikusten duzuen moduan pausoak nahiko antzekoak izango lirateke. Lehenengo, helbide bat adierazi beharko dugu. Noren nahi duzu zure eskaria hurbiltzea, bai? Bigarren pausoan aukeratu beharko gendu janari bat, edari bat, menu bat, edo dena delakoa, bai? Lehen Just Eaten egin dugun moduan. Ez bagaude ziur zer nahi dugun, esploratu edo examinatu egin dezakegu. Eskumako atalean ikusi dezakezue pantailazo bat non nahiko intuitiboa den, lupatxoan argi izan ezkero nahi duguna bertan idatziko gendun, hamburguesa de pollo edo dena delakoa, eta ez baldin badugu argi, ikusi dezakegun moduan kategoria modukoa dugu, non pizzak, pokea, azken eskaintzak, edo ofertak, sushia, osasungarriak, janari dendak, sarturik dauden. Beraz, kategoriaka bilatu ezkero, eman aldugu, egun horretan nahi dugun jakiarekin. Eta behin, fitxatuta dugula, karritora sartu beharko gendun, ez da? Beraz, pintxatu, nahi duzuen jaki edo edadi horretan karritan sartu alizetako, eta eskaera programatzea besterik ez litzaiguke geratuko.
Beraz, lehen esan dugun moduan, bai txartela edo bai PayPal erabili aldezakegu modu seguruan ordaindu ahal izateko momentu horretan bertan, edo gure janari edo eskari hori hurbiltzen digun momentuan, mezulari horri eskudirutan ordaintzeko aukera ere izango genduke. Eta, bueno, lehen aipatu dudan moduan, aplikazio honek duen abantailetariko bat, zure eskaria daraman mezulari horren kokapena denboraz errealean edo zuzenean jakiteko posibilitate izango litzateke, ezta? Beraz, gozez bazaude, badakizu begiratu batez, zugandik 5 kaletara edo 2 kaletara edo hurbiltzen ari dela mezulari hori. Eta, bueno, hor ikusi dezakezuen eskumako partean kasetagunerako sortu dugun Uber Eatsen kontu bat, adibide modura. Eta hor ikusi dezakezu, apurtxo bat, kontu horren barnean zer ikusi dezakezun. Alde batetik eskaerak edo pedidos. Non, historial antzeko bat ikusi dezakezun, jakiteko pasadan ostegunean edo atzo edo hain egun zer eskatu zendun jakiteko. Ondoren, tus favoritos edo gogokoenak zerrendatuta izan ditzakezu, eskari bat egin duzu eta inbeste gustatu zaizu, non zure gogokoetan sartu duzun, urrengokoan zerotik ez bilatu arazteko, baizik eta zure gogokoetara zoaz eta bertan duzu erraz bigarren eskari bat egin ahal izateko. Jatetxearen sariak, azken finean jatetxeek zenbat eta eskari gehiago egin, saritu egiten dituzte usuarioak edo erabiltzaileak, eta beraz bertan ikus dezakezu jatetxe desberdinek saritzen joan zaizkizun punto, bono, deskontu, ofertak eta bar. Ondoren, bertan dago biletera edo diru zorroa, non bertan saldo ikusi dezakezun eta bertan konfiguratu dezakezun bere bai zure PayPal edo txartelaren kontua ordutik aurrera eskari guztiak modu errazagoa baten egin ahal izateko. Eta sustapenak edo promoziones bertan zerrendatuko dituzte aldian edo momentuan dauden promozio edo oferta guztiak. Beraz, ikusi dezakezun bezala, nahiko intuitiboa da, nahiko erraza erabiltzeke, ez dago informazio askorik liatu ditzakenik, eta erabiltzera animaten zaituzte. Just Eat, Uber Eats eta Globo izango lirateke, janariaren inguruan, gaurko gaian jorratuko dugun 3. aplikazioa, Globo ere nahiko ezaguna da, hemendik, eta esloganak dinon moduan, comida a domicilio y más. Beraz, janaria eta gehiago dinozko. Dagoeneko 20.000 establezimendutako produktuak eta janaria etxera hurbiltzeko gai den aplikazio bat da, kasu honetan dirudienez Globok etxera eramaten dizu. Aurreko ataletan ikusi ditugun 2 aplikazioen moduan, erregistro bat beharrezkoa izango lirateke, erabiliari izateko, gogoratu bai telefonoa, bai e-maila eta itxezkero Facebooka ere aukera modura erregistratzeko. Aurrekotan ikusi dugun moduan, adierazi behar dugu, noran nahi diguten eskaria bidaltza, eta aukeratu behar izango dugu, zer nahi dugun, ezta? Janaria edo kasu honetan ikus dezakegu moduan supermerkaturen bat, supermerkatuko produktu guzti horiekin, edo parafarmazia edo edertasun butikak ere ikusgai egongo dira kasu honetan. Eta hor, ulertzen apurtxo bat gehiago, eslogan hori non dioen comida a domicilio y más. Ikusten duzun moduan, eskumako partean apurtxo bat izango zen bere interfaza, aurreko 2 aplikazioekin egin dugun moduan, nahiko intuitiboak izango lirateke, bai? Kasu honetan ere
Uber Eatek egiten zuen moduan, denbora realen edo zuzenean ikus dezakegu gure eskaria non dagoen geolokalizatuta, momentu ero. Express entregaren zerbitzua du, hor bekaldean ikus dezakezuen moduan, entregak doan Globo Primerekin, hau Amazoni lapurtutako ideia bat dirudi, bai? Prime hitzarekin gatik batez ere, non zeurrantzan hilero edo urtero zerbitzu ordaintzagatik eskariak edo enbioak doainikoak izango lirateke, claro, zerbitzu horretan ordaintzen ari baizara. Eta, bueno, aplikazio hau asko erabiltzen dauen erabiltzaileari interesatzen zaion zerbitzu bat izango lirateke Primaren ordainketa hau, ezta? Azkenean, Primeak balio duena eskaera bat eta beste bat egiten duzunean ordaintzen ari bazara, askotan, merezi izango duen zerbitzu bat izango da. Segurantzean, egindako eskariak ikusgai egongo dira beste momentu ero historial modura, Uber Eatek egiten zuen modura, eta klik batekin eskari hori bueltan errepikatu ahal izango duzu. Supermerkatua, farmazia, kontu horretarako, interesgarriak diren funtzionalitate bat dirudi. Eta gainera, bueno, hau marketing modura egiten daudan zerbait da, gonbidatzen duzun lagun bakoitzarekiko 5 euro ematen dizute gastatu ahal izateko. Finean, viralizatzeko edo marketing tresna modura erabili dute oferta delako hau. Hau esan da, janariaren kontu honetatik irtengo gara pixka bat beste laugarren aplikazio batez hitz egiteko, kasu honetan Taskia izango lirateke eta servicios a domicilio izango zen bere eslogana. Servicios a domicilio, apurtxo de gastronomia atera eta servicios. Zerbitzuak, profesionalak, Taskerrak deitzen direnak, aplikazio honen barnean haien zerbitzuak ofertatzen dituzten langileak Taskerrak denominatzen dira. Eta hauek konponketak, berrikuntzak eta egitea dedikatzen dira. Haien barne aurkitu ditzakegun zerbitzuak konponketak, informatika, fontaneria, elektrizitatea, josteko konponketak, garbiketak, animali eta maskoten zaintzak, larrialdi zerbitzuak, Beraz, profesional asko eta gero eta gehiago, mota honetako erremintetan erregistratzen dira haien zerbitzuak beste erabiltzaileei ofertatu ahal izateko. Beran logoa Taskia izango litzateke. Eta, bueno, bi aukera ematen ditu, ikusten duzuen moduan eskumako pantailazoan ikus dezakegu, nola botoi bat dugun non dioen arte Tasker egin, eta bigarren berde bat non presupuestu aurrekontu bat eskatu dezakegun. Bi aukerak horrek izango lirateke. Ni profesional bat naiz eta nire zerbitzuak ofertatu nahi bat ditut, arte Tasker atalean erregistratu beharko nintzateke. Bertan, lan egin nahi dudala adierazi eta informazio eta xehetasunak eman beharko nituzke, nire kurrikulum moduko bat. Bigarren argazkian, eskumakoan ohartzen bazarete, ikus dezakezue Espainiar estatuko mapa bat, non .8 berde asko dauden eta suposatzen da, .8 horietako bakoitza Tasker bat izango litzatekeela, Eta bestalde batetik, bigarren aukera hori, non botoia berdea den, kasu honetan pide presupuesto, aurrekontua eskatu, non aukeratu beharko gendun kategoria dolan bat, adibidez, maskotak zaintzeko norbait behar dut, edo fontanero bat behar dut, edo elektrizitate bat, edo informatikari bat. Kategoriak desberdinen artean aukeratu beharko nuke, nire hiria edo kode posta sartu, pizka bat nire gandik hurbil dauden Tasker horiek lokalizatu ahal izateko, eta galdetegi bat egin erantzun. Hau eginda, gehienez, denbora oso labur batean, 4 aurrekontu izango nituzke eskuragai, Tasker hauen eskutik. Beraz, hainbat aplikazioen inguruan hitz egin du, nahiko arin joan da, ordu erditan ez duelako zertarako edo askotarako denborarik ematen,
baina pare bat ideia holan gogoan izan dizuen, bai? Alde batetik janaria etxez etxe eska daitekeela jakinarazi nahi izan dizuet sesio honetan. Eta gainera, hainbat lokalitatetik eta gustu guztietarako dagoela, azken finean klabea ez dala jatetxe soil bat, baizik eta intermediario bat non jatetxeak erregistratzen diren eta haien zerbitzuak ofertatzen duten, eta hori dela eta leku bakar batean barietate asko eren artean aukeratu ahal izateko aukera dagoela. Eta beste alde batetik, etxez etxeko zerbitzuak, zerbitzuen kontua oso interesgarria dela ere bai, supermerkatuan, mandatuak egiteko, parafarmazia, berrikuntzako profesionalak, eskatzea, garbiketa, maskotak zaintzeko, hainbat eta hainbat lan gure egunekoetan behar izaten duguna, eta aplikazio bakar batean mota asko, mota hauetak eta askoz gehiagotariko profesionalak aurkitu dezakeguela, ere erakuste izan da ideia, ezta? Beraz ikusi ditugu Just Eat, Uber Eats, Glovo eta Tasker, hainbat eta hainbat aplikazio antzeko ere badira, eta sesio honekin edo txarla honekin nahi izan duguna da, zuen ikuspegia pizka bat handitu, animatu honetariko aipatu ditugun tarikoren bat deskargatzera, probatzera, eta erabiltzen ikasten da, azkenean kontuekin erabiltzen. Hau esan da, gogoratu saio mota hauek gogoko badituzue, me gusta botoiari emon eta kanalea suskribatu hurrengokoen eta hartu ahal izateko. Eta amaitze arren ere bai gogoratzen dizuet, nola ostegun honetan gaia errepikatuko dugula erderazko bertsioan, eta ikusten dudanez, ez dagoela dudarik, komentarioen atala utzik dagoela, nahiko ondo ulertu edo nahiko ondo azaldu naizela ikusita, eskerrak emon eta despeditza besterik ez zait gelditzen. Beraz, hurren arte.